zure bila miatu nituen Facebookeko argazkia. Txikien azpia euritan egin nituen zure bilako lehen urratxa uzpindutako ardoa baino etzidan eman matxa. Zusakonen goi hartzunaren haotxa zuen zalantza. Beste aize batek mugiarazten botez izkizun adatxa. Goitik behera iristen ekiditeko ez dut agian behar beste erreflexu. Nere irrifar ta keinuei bizkarra eman diezu. Zenbat alditan urbildu nintzen ta sekula etzinen zu. Kulu baten beharra nuen ezin nuen disimula. Protagonista aldatzeaz bat aldatu zen pelikula. Jakin zenuen nola nere aldarte haula. Banekien ta etzen idala utxik egingo sekula. Zelo, zapataz pixan zelo. Hombre? Zelo. Kaletik errespegaten dira. Bai. Txuin, barkatu, eh? Geo zerreak zinuen bihot? Hola, ez? Hola, ni zea ingo naiz, zabaldu ingo naiz, mierdia. Hala, dios. Es que... Itxeño uste.